Adinak ez du laguntzen haurdun gelditzen, baizik eta kontrako efektua daukala. Zenbat eta urte gehiago, nekezagoa alda izan ume bat edukitzea. Mari Jose Ñarra naiz, ginekologoa, IVF Donostian. Adinak eragin negatibo badauka. Nesketan ugalkortasuna nahiko ondo mantendu alda 35 arte, 30-tik gora jaisten hasi alda, baina batez jaitsiera 35-tik gora da. Mutilen kasuan adina garrantzitsua da, baina beranduago. Jakinin behar da, adinak dakaren efektua, gero erabakitzeko. Asko atzean idun batek dauka aukera bat, dela ugalkortasuna gorde, obuluak ero espermatozoidea gordetzen, normalian obuluak gordetzen. Gero, beharra eduki eskero horrek erabiltzeko. Baina oso garrantzitsua da jakitzea, ugalkortasuna gordetzea ez duela suposatzen gero seguru ama ero aita izango naizela. Bai egisa da, adin honakin izoztuta, eta kopuruen bat izan da, aukera asko dirala. Hobe da, izoztea 34-kin eta ez 18-kin. Tratamentuak zenbatetan nekezagoa, kostua garestiagoa dira. Obuloak gordetzea ero preserbazio bat irtetzen da 2.000-3.000 bat euro segun medikamentuak eta inseminazioak 1.000 gehiago emaile bat hasi emailea behar baldin bada eta gero in vitrorako ja badira 6.000. Pertsonalki, ero lan arazoengatik, ero etxe bizitza ez dakasulako, erabaki ez dela momentu egokia ume bat edukitzeko eta atzeratzea kasu hortan izaten da normalena, ohikoena. Eta atzeratze horrek ondorio batzuk ekarri alditu. Informatuta egon behar gara.